Laburbilduz, proiektu honen helburua da, enpresa publikoek zer aukera estrategiko eskaintzen dituzten aztertzea. Gobernu korporatiboaren eraginkortasuna eta enpresaren gizarte erantzukizuna sustatzeko. Agenda 2030en ikuspegitik. Aldi berean, enpresa publikoek politika horiek ezartzeko kontuan hartu beharreko gakoak identifikatzea da helburua. Historikoki, enpresa publikoak pixkanaka murriztu dira liberalismoaren garaietan, 3 arrazoi nagusirengatik. Eraginkortasun gutxiago, sektore pribatuko onurak zabaltzeko borondatea eta defizita murrizteko saiakerak, askotan partaidetzak saltzera eraman dituztenak. Hala ere, azken urteotan enpresa publikoak berriro garrantzia hartu du, porrotak ikusita privatizazio prozesuetan, garapen eredu alternatiboen bilaketa eta herrialde gorabeheratsuetan, publiko-pribatuen jarduera uztartzeko arrakasta dela medio. Enpresa publikoak gaur egun funtsezko tresna dira garapen jasangarrirako, ekonomiaren antiziklitik, sektore estrategikoetan lehia arazoak konpontzera eta inbertsio pribatua falta denean jarduera sustatzera. Herrialdeetan, hala nola Txina, India edo Errusia, enpresa publikoak garapenaren eta oreka sozioekonomikoaren motor nagusi dira. Mendebaldeko herrialdeetan ere, sektore elektriko, finantza edo komunikabideetan garrantzia handia dute. Espainiako enpresa publikoetan, proiektu honen bidez azter daitezke ikerketa helburu nagusiak. Gobernu korporatibo, arduratsuaren eta gizarte erantzukizunaren ikuspegitik, interes politiko eta sozialeko eremuak identifikatzea. Gizarte erantzukizuneko politikak nola ezarri diren ebaluatzea. Eta politikek eraginik izan duten. Gizarte ongizatean eta garapen iraunkorrean nola lagundu duten. Aztertzea. Horretarako, enpresa publikoak eta pribatuek duten konpromisoa alderatu behar da. Indarguneak eta ahuleziak identifikatuz, baita politikak ezartzeko dituzten erronka eta oztopoak aztertuz, laburbilduz. Enpresa publikoak funtsezko tresna dira Espainian gizarte erantzukizuna sustatzeko. Gobernu korporatibo arduratsuaren jarduna bideratzeko eta Agenda 2030eko helburuak lortzeko. Ikerketa hau garrantzitsua da politika publikoak hobetzeko eta enpresa publikoen rola modu eraginkorrean indartzeko.